Egunon, gaur ikusiko duguna izango da ze printzipioak erabiltzen dira geologian gure planetaren historia jakin ahal izateko. Zazpi bat ikusiko ditugu, aktualismoa, hasierako horizontaltasun printzipioa, gainsartze printzipioa, erlazio intrusiboena, elkar moztearena, inklusioarena eta faunaren suzizio printzipioa. Oinarrizkoena lehenengo litzateke aktualismoa, eta laburtu daiteke esaldi honekin. Oraina, orainaldia, iraganeko giltza da. Hau da, ezagutu egiten badugu, gaur egun geologia gertatzen ari dana, aplikagarria da ikusten duguna iraganeko prozesuetan ere. Suposatzen da, antzerako prozesuak gertatu direla aintzinean eta gaur egun. Garren printzipioa. Printzipio honen arabera sedimentuak horizontalean pilatu egiten dira hasieran. Berez, erreka baten lako baten sedimentuak pilatu egiten direnean, horizontalki metatu egiten dira. Hirugarren printzipioa. Gainezartze printzipioa. Printzipioz, tektonikoki aldatuta ez dauden arroken sekuentzian, pentsatu ahal dugu beherago dauden geruzak, zaharragoak direla, koikoak baino. Hori, tektonikoki aldatuta ez badaude. Tektonikoki aldatuta baldin badauz, bakas honetan, mokartuta daude geruzak, azpian daudenak, auskalo, agian hau izango zen, geruzarik zarrena eta uberriena, baina hankasartzeko arrisku gehiago daukagu. Baina edozein kasutan, sedimentu geruza hauek, zaharragoak dira, goiko sedimentu geruza hauek, baino, gorago daudelako. Erlazio intrusiboen printzipioa. Printzipioz, intrusio magmatiko bat edo bestelakoa gertatu egiten bada lur barnean, suposatu egiten da, zarkatu egiten dituen geruzak, baino berriagoa izan behar dela intrusio hori. Adibidez, intrusio generoaren kasuan, intrusio hori tartekatuta egongo da harriz sedimentario batzuen artean. Harri sedimentarioak izango dira, zaharragoak intrusio igneoa baino. Eta sortzen diren egiturak, badira, estok, batolito, akolito, sil eta dikeak. Hemen ikusten ditugu batzuk batolitoak, dikeak, zelako dira, akolitoak, estok eta bar. Gero ikusiko dugu, magma basa baten erdian geratu aldirela jatorrizko harriaren zatitxoak eta horiek zenolitoak ezagutzen dira izen horrekin. Urrengo printzipioa. Elkar moztaren printzipioa. Baldin badaukagu falla edo tolesduraren bat. Argi dago, fallatuta edo apurtuta edo tolestuta dauden geruzak, baino berriagoak dira kertaroiek edo egituroiek. Suposatzen da, arrokak zarragoak direla eta failak eta tolesdurak gazteagoak. Printzipio honekin, bereiztu egin daitezke gainera, failaren kasuan, zeintzuk diren faila alderaztuak eta zeintzuk normalak. Hori gara ikusko. Parke dago sedimentu guzti hauek, baino berriago dela faila hau. Ze faila honek apurtu egin ditu estrato geruza guzti horiek. Eta kasu honetan, failaren planu hau sartu egiten bada, ondoratu egin den, ze hau altzatuta dagoen blokea, eta ondoratutako blokea baldin bada, ondoratutakoaren blokearen azpian sartzen bada failaren planua, faila normala izango da. Failaren planua sartu egiten bada, bloke altzatuaren azpirantz, orduan esango da, faila alderaztua dela. Horreko printzipioa, inklusioaren printzipioa.
Harri sedimentario batzuetan, beste harritxo batzuk elkartuta sortu dela ikusi egiten da. Ba, harritxo horiek, harri handiaren parte direnak, detritoi direnak, horiek zaharragoa dira arroka sortu den arroka baino. Eto, lehen ikusi ditugun zenolitoen kasuan, zenolito dira jatorrizko harri zatiak hola magma baten barruan gelditu direnak. Magma hori solidotu egiten denean, harri magmatikoa sortuz, ba, bere baitan dauden zenolitoak zaharragoak izango dira harri magmatiko hori baino. Eta hau izango litzateke harri sedimentario bat, seinalatuta dago beste harri zatitxo batzuetaz. Eta harri zatitxo hauek argi dago, harri hau eratu baino lehenagokoak direla. Faunaren sozesiba, eta hau da azkena. Fosilak askotan erabili dira denbora geologikoa ordenatzeko. Haien presentzia edo ausentzia lagungarri izaten da arrokak erlazionatzeko eta haien adina relatiboa zehazteko. Hau, ezaugarri mugatua da, printzipio mugatua da, zeren eta izagibizetun guztiak ez dira agertzen lurreko toki guztietan. Baina, bueno, gerta daiteke Frantzia eta Inglaterraren artean dauden geruzak, ba, argi dago, fosilak erabiliz, barlasonatu aldirela geruza parekoak, adin barekoak direnak. Bai, laburbilduz. Printzipio guztiak ordenatuta. Gaur egun, gertatzen diren prozesuak, aintzinen ere gertatzen ziren. Aktualismo. Bigarrena. Hasieran geruzak horizontalean metatzen dira. Eta gero eta berago egon geruza, orduan eta zarrago izango da. Intrusio beti izango da berriagoa, inguruko geruzak baino. Failak edo tolesdurak, apurtutako edo tolestutako sedimentuak baino gozteagoak dira. Eta harri baten barruan, beste osagai batzuk, beste harritxo batzuk baldin badaude, harritxo horiek zaharragoak izango dira, jatorriz edo harri hondia, barroko hondia baino. Eta animaliak eta landareak, fosilak erabili egiten dira, geruzen adin erlatiboa zehazteko. Espero dut lagungarri izan izatea bideo hau. Gero arte.